egun itxean artean itxagoak badire, ezin antzizko amez gaizto baten oroitzapena bezala utzirik joanak diren halako egun batzuk, ezta? Egun triste batzuk goten direla, amets tristea baino, tristeagoa, ezta? Toribio Etxebarria, hau badakizue, izan zela Eibarko militante sozialista bat, gerra aurretik, Partido Sozialista Eibarkoan persona guzti importantean, exiliatu egin zen Venezuelana, da Venezuelan lan oso interesgarriak idatzi zituen Eibarko ustelari buruz eta hola. Eta honek, idazten duen esaldietako bat dugu da, gau guztian, amez gaizto bat erabilien eban, jarraitzen du, ez da, amez gaizto bat. Jo Miranderen aurrezoetakoan beste esaldi hau agertzen da. Zain bera zen aurrak, ez da, zain bera, senti bera izango da, ez da. Eta amez gaiztoak egiten zituelako gauez, aita besoetakoak eraman zuen, aste bete zela, ezagutzen zuen zendakin bat ikustera, ez da. Amez gaiztoen gatik, umeak dituen amez gaiztoen gatik, aita besoetakoak eramaten du umea, medikoari mena, ez da. Eta gero, horixe aipatuko dizuet, beste esaldi bat amez gaiztoek, gaizto hitzarekin. Ez da horixenen originala, baizik eta San Agustinena. San Agustinek impia, latinez, impia deliramenta. Esaten du ez, hori itzuli behar du. Impia deliramenta. Horixek esaten du, orduko aizatuak nitun matematikoen astigezur eta amez gaiztoak. Astigezurra dira falaces divinationes, eta amez gaiztoak, impia deliramenta, amez gaiztoak itzultzen du, ez?